Anot, Egunon. hemen gauz, Bilbon, Ziruliruli kanta berri bat sortzen, Kriston leku ederrean, non gauz, azaldu? Bueno, Aitor Etxebarrian estudioan gauz, hori, zuk esan duzu moden Bilbon dagoela, eta, gu hemen iguale plano laburtan gauz, leku txulo bada, estudio batek dekon sarma horregaz, niretzako beti behintzat. Eta berotzu, Berotzu, instrumentu asko dauz, pianoak, bestie, bai. Beno, Anot mintegia ezagutzen ezaituenarentzat, musika arloan Mosal, deko zu izena, eta ez dakit zenbat ordu sartu dituzun agian hemen, zure azkenengo diska nabar hori ateratzeko. Bueno, justo hau azkenengo disko, hirugarren diskoa nabar grabetako, hemen gauze batzuk egin duguz, ez asko, baina asko, ordu asko sartu dut hemen beste gauza batzuk egiten, ze nabar disko hori gehiena niretzien egin dut lan, eta gero beste parte hartu dauen jentien lekuetan. Hemen hemen grabeten duen Anarin abestitzen, por ejemplo. Bale, eta bideoa baita ere hemen izan zen, edo? Bideoa, ez parte txikiren bada ez hemenatareneko, ez, bideoa izan zen nire, nik sortzen egon nintzen beste leku baten, eta gero Anarik azgelditzu ginen beste egun baten, grabetako, bere partea. Bale, eta... Hemen abestia bakarrik gendun. Posau ezin? Posau ezin. Baina ez dakit ironikoa den, edo ez, oso celebrea da abestia, gainera Anari eta biok entzutea doinu horrekin hitzoiek abesten edo ez dakit zein... Nik badagoelako joko bat gureta, baina nik askotan esaten duten moduen, nire letrak eta agertzen dire bastante intuitivamente, inconscientemente, ez dakit, eta orden gauze batzuk como que se enganchan, eta oso zer, igual, deki grazia purbet, edo, eta horren engantzitzen dira, eta ez dakit zer, eta horren gelitzu izan, baina gogoratzen haze Anari inotzen bidali abestia, atrebitu nintzen bidaltze eta hori, eta haitxeko kolaborazio da ez dakiz zer, guztia kolabestize eta hori, eta esaten, berak useban termino bat oso ondo useta esaten bala, hori, letrien artien, letri de posa huezin, eta gero melodia hain geldoa eta hain tristio, dike bat moduen, como un dike de contención, esaten man. Bale, eta gero ez hori, abestian zehar berak esaten dauena? Ja, hori grabazinoko gauze bat da puro de la grabación, grabazinekoa ez horrek grabetie, horrek okurridiakun, eta gara Aitorrekin eitzen duzule koro batzuk, berak bazen olako ez batzuk, eta bai. Bale, eta beno beste kolaborazio batzuk aipatzea harren baitare, da un maiz, Miren Narbaiza, ez da? Bai. Miren Narbaiza ja lehengo diskoaren egon zan bai, bigarrenen ez, porque nik inamen bakarrik etxien, baina bai. Eta zurekin egongo da zuzenekoetan ere? Eta, bai, batzutan gutxi? Bai, oinurrengo datozen zuzenekoetan, bat beraketan ekingo dugu, bai. Zein datetan izango da, esan duzu lehen, apuntatzeko? Bueno, holan, urrengo kontzertua, dekot igual Katakraken dekot oinurtarrien 31an, joenaz gogoratzen Larrabetzuko gaztetxin beste bat data ez dakitxoin, eta gero hau Miren egaz egingo duten lehengoa, Guagon kulturgunea Markinan, da Otzailak 17, eta Rudi Gerregaz. Jolin, bale, oso interesgarria izango da. Bai. Bale, eta beno, ez dakit zure aurreko lanekin alderatuta, esango zenuke nabarragoa da nau, edo ez? Agian argiagoa? A ber... Ze galdera saia... Bai eta ez, esango zut, da... Niri lastrak esaten dozten moduen, askoi erte, esatezte jo, igertatu ze guztete atzun, ze gauze, ez dakiz... Osa, nik uste nire betiko gauzekaz nabila, desberdintasun asko honen eta igual dizkonen eta lehengoan artien desberdintasun haundirik nik ez dut ikusten, porque badago hori gogoa de mezclar abesti baten guztia datezen gauze danak. Una parte nahi bat izatea folk, suave, baina gero elektronika, en la misma, saiatu hori egiten eta saiatzen gara, eta horren hori badau. Baina igual badau, por ejemplo, igual diskonetan gitarra gehiago, que lehengo diskoan, como gitarra gehiago, azten dolan gitarra kaseta holan, ez dakit, eta igual nik esan duten moduen igual badauz abesti gehiago dauz igual, hemen diskoan. Abestiak. Dauz batzuk, como
pasarteak edo lokuritak edo ez dakiz eta gero dauz abesti gehiago dauz igual que en el primero. Denbora asko hartu duzu hori egiteko guztia, dinot ez, horkuntza prozesu horretan, egon zara zenbat denbora? Asko. Asko, oingoan bai. Vale. Oingoan bai asko, lehengoan be bai, a ber, hau luzia da, ezta, entrevista. Bai, luzia eta sakona zure viniloa bezala. Orden, lehengo diskoa, claro, lehengo diskoa zen lehengoa. Eta zan, gauze asko dekozuz, idea asko rekopileta, o lo que sea, medio asitxe, medio bukatute, hueltak ez dakizera, eta orden ja, lehengoan ez dakit esate, baina bai heldu zala momentu bat, enke, bale, dau hau atara egurute zonek ja segoteko bueltak emoten, bale, lastraz gilditzuko naz astebete, hori muga bada, eta lanien jarriko naz, eta más o menos sortzi pieza atakote hemendik eta ez dakizera. Bale. Ja, karo, ni a la vez que hori diskoa grabetan hau, es que continuamente nau, ez dakit abestiz egeitzen, ideak, continuamente ez da gauze bat, orden da kontinua, Orduen ez dakiz... Beharrezkoa duzu. Beharrezkoa, orduen ez dakiz momentuten azten dan, lanketa, por ejemplo, hirugarren diskoana. Orduen dauz horri idea pila, baina bai gogoratzen az, ja, niko formadeko, ez dakiz, egon nintzen, oingo udiez, pasan udie, ja momentu baten jarri nintzen, eskako gogoratzen dut, ze iman kriston bero bat, izan ustaia eta abuztua, hori, akortanaz, nirik etzien dekoten estudio txiki baten, horri behiz ezala, lantzea. Vale. Entzun abest pilo bat, abestu, kanbizeu, eletri, doitu, ez dakiz, eta izen zan, hori behideko gogoan como lana, porque hori, zen udie, kriston beroa, ez dakiz, baina, eta hor landuna bezen, bai, abestiren estrukturak, abotzak, eta ez dakiz, gero ja, kolaborazioa besti ez dakiz, baina bai. Orduen, ez dakitze galderi erantzun badut bez, baina hilebi egon nintzen a full, ja komposizioakaz, baina konpontzen eta hori dara. Karo, eta gero baita ere diska bat izan da, ulertzen dut helduagoa dela hau, lehenengo diska hori esan duzuna, handan hartzen duzu, dana sartu nahi dozu edo, eta hemen agian bai dau unitate bat gehiago edo. Dau unitate bat gehiago igual, eta igual dau Karo, intensiño bat, bai, gehiago, más intensiño gehiago dau, porque lehengo diskoan eta, bueno, beti da ikaspen bat, baina ikaspen bat, ez dakizu geuzek zela funtzioneko da ben, zelan esango dut, ni nator eta gero denporak askaldatu dira. Bai. Eta nator, ni talde formazioetan egonaz, urte asko, beste, eta egiteko modu, eta oso gu hasi ginen diskoa grabetan genituen gure gendun formato analogikoa, klasikoa, ez dakizan, azultau, como una apur bat rendiduten moduen zauz, como a la técnica, de técnicamente ondo egin, ez dakizert orden, niri, denpori egaz, ez dakit noiz, igual, ainaragaz lan egitan, aitorregaz lan egitan, no seke, apur bat libere huinaz asko, de hori gauzie, de hau guro sartu, baina ez tekot perfecto grabeute eta orden ez dugu egingo, bardin da, dau txarto grabeta, mobile egaz, balizu dugu honetarako, hori liberazioan ikustu pasa lehengo diskoan, como burua, porque hor buru hauzte pilo bat ekutuz, de bale, hau gitarri dago baina eski niretzan grabe dut, mobile egaz, tomi osondo dago, baina ez dakiz orden, hau espiritu, gurot barriro lortu, ezin da, eta hori jauen ja, baina garaiak aldatu dira, aurrera teknologikoki ez dakiz da, ja hori roia ez dau, ja lastrakatzen bardin da guztugu, grabeko barrio zuretzen grabezu, asko magia gehiago deko, hemen lortu alizengo dozune, estudioan baino, ez dakiz orden, ja beste askatasun bategaz, horren ja, hirugarrenin jakinje horrek funtzionetan dauela, edo funtzional dauela, bueno, más intencionado, lan asko inabenetzien, pilo bat, abotz asko grabatu nituen etxean, pentsetan kese iban horrek izango zela diskokoa, baina gero estudioaren gendu zen barriro, baina etxien zaien abendanak balizozten pilo bat, bueno. Eta audio batzuk esen dituen erabili, Asko, pilo bat. Ez que interesgarria da hori, gertatzen dalako baita ere bideoarekin, edo HD, full HD, agian sarma gehiago deko baita ere granoa edo analogikoaren granoa. Ez dakit berdina dan soinuarekin, baina pitzen bat agian bai. Bai, gauza askotarako, karo. Bai, berdine da, porque al final
Bai hori, eske da momentu esalan kantuletan dozu, dau abesti bat hemen diskoan. Bai, hartuta erakutsi. Bueno, da laugarrena, saldikatu dramie. Eta hau da, guk oneri deitzetzegun, nik apurre lastra eta saltzeko broma bat moduen. Ez da broma bat, baina bai, bada, como se sale mucho del tono del disco, ez dakizer, da, se caja de ritmos bat dekoa piñón, ez dakizer. Eta hori abotza originala dau grabeta originala. Vale. Hori dau emobilegaz grabeta. Eta hori zen da abesti gatzena, por ejemplo, grabetako. Porque esaban baldizo mobilekoak, porque era Euskal English zan, edo ez dakik guzetan. Orduan hori retoa zan, euskerara pasatzen baina da, abesteko era abestu edo niretzako oso gitxi estandarra, eta hori zan, hori berre egiti izan da igual gatzena, eta da minuto bateko abesti bat. Minuto bateko abesti bat, da igual... Lokurita, bai. Bai, da gatzena, como hori rolloa piletako de, usan dugune, del mobilek edo momentuak atrapatzen hori roia, baina, bueno, lan askorekin, oso ondo geratu da, Baina, bai, hori detalle, por ejemplo, hori momentue, da punto a punto onginen izteko la original, baina, keba, eta gero... Bai, uste dut sarma handia ematen dauela hori, eta bai egia da gero musikan erudituak sarienak edo jolasten duzuela gauza hauetara, bestea agian autotune garaian eta kontra egitea delako, baten baita ere, edo, ez dakit, perfekzio horren kontra egitea edo... Perfekzio horren kontra egitea, bai, hombre, nire kasuen kasi esaten da moduen, batzutan lastrak eta me tiene que parar hainkat gelditu, nire asko guztatate sartxe, igual larrei gauzek, que se salgan de tono, medio txarto dauzenak, medio... Sikin. Sikin, vamos, sikin fijo, baina... Bai. Bai, hor galditzuko naz. Vale, horrela nago, en plan, estatua esateko, oza, bueno, argazkiaren inguruan baitarea dituen egiteko, eta diseinua orokorrean oso ondo dagoela, baitare betiko lez. Nork egin zizun moderno, edo argazki moderno hau. Modernoa, jente modernoak. Argazki modernoa diurazu, jente modernoa. Nola izan da alderantziz. Eta modernoak badie, baina egiten dana modernoa izango da, torden ondo. Ez hau induzten lagun bat da, baina ez da super Laida Sapre. Laida Sapre Serra Estudioa sortu dute orain, sorkuntza grafikorako, esango, denetarik. Laida Sapre lau proiektuen atzien daue bai, bueno. Eta ni naz oso enaz agertzekoa, nik bideoak eta egiten dutez, bideoklipa asko egiten dutez nire taldienak edo bestetan, no seke, nire mozalen bideoklipak egiten dituena nien itzen agertzen bez, edo aktore bat nire egiten, eiate... Bai. Eiate guztetan, baina ez bezolan estekot bilurrega sin más, pues no... Ez da lotza ez da? Ez da lotza, da como... Aburri, no, que zer rengote, ez dakiz, bueno. Baina bingoan zane, tal, agertu inbidaz, porque... Praktiko, da igual, o lo que sea. Bai. Eta ni posetan eta oso txarto, eta nentzan, nik ez tengo poseo, eta hori ezkezin dut egin, porque va a ser, no sé qué. Torden ingen duen, ni lanien hauen bitxartin, eta hau da lagun baten etzien, eta horregon nintzen grabazio batzuk itzen eta ez dakiz eta torri zien egun baten ara, eta horregun nien ingen duen, dana, nigo nintzen grabetan eta diskoan lanien, eta palkoia da, baina hor atatzez dizen argazkizeak eta bideo grabeu, no seke, de paso muy... Baina benetazkoa dala argazki, orduan ez hauzela posatzen, ez da zero posatzen, eta hau da, igual argazki, karo, ni konfidantza oso haurengan, eta orduan, eurek superfuerte honegaz ideegaz, eta jazta. Zauzen, abesti asko begeiz jau como más clásicas o típicas de ni, como un, encima, como, hostia, salgo bien, argazki honak, de gitarri gaztak izan, baina, de pos eta kokota eta hau. Baina representatiba ere bada, no? Agian sormen prozesuaren ez dakit adierazgarria. Bai. Eta... Anot introspektiboa edo... Introspektiboa, ja, gero, barru da oso politxak. Bai, eia. Hemen hau da, nire barru asko guztetat, eta egituz ondo segaitxik gogoratzezte... Bueno, guztetatezen disko askora gai egiz izan. Eta... Bai, oso polita dau... Oso polita da, 3 gauzek. Bai. Oso ondo, Laida. Eta,
hau zuhaitza da, batzeko zuhaitza, bueno. Bai. Eta zer nagon gara berretan? Ba, ez, bai. orain bideoklipen inguruan gainera aipatu dituzula, egia da, porque claro, zuk egiten duzu musika, baina gero zuzendu egin dituzu zure bideoklipak, eta historia edo, zuzendu, historia sortu. Asko kosortu. Ba, pizkat honen inguruan, eta Miren Gaztainagarekin ez dakit urren zure musa edo, zentzu horretan esan daiteke. Bai, lotzien botaz desati, baina Miren, baina bai, Miren egaz zugerti bikio, gauze asko aitzeko, eta gozada, da, ez dakit. Non noiz zerbait egingo badot gehiago, dinozu? Ba, seguruena, bai. Berak pres badau. Ba, ziur baiet, zaio zu. Berak pres badau, bai. Baina baita ere sormen prozesu hori, ezta? Zuk badeko zu abestia, da gero, ezken dinot, zinema nahiko sinematografikoak dira bideoklip horiek, nahiko historia dau atzien. Orduan, pizkat baita ere nola sortzen duzun, ezta? Ba, argi dau abestia esango dela lehenengoa, suposatzen du, baina gero... Danetarikoa, a ver, por ejemplo, lehenengo diskoan, bai gurena ben, dau bideoklip bat, oso ondo dagoena, Azalgorri abestizena, eta hor bai, niri gustatzen asko bideoklipek, abesti, ez dizena bakarrik abestiaren playbacka. Como que zo zer dekie eta bideoklipe zo zer remotetzu barrize, abestirik ez tekona momentu baten apurtu egiten da, edo giro soinua deko, edo histori bat deko, ez historize bakarrik abestian ganetik doana. Bueno, eta horren gogoan eukon eitzeko bideo bat, histori bat dekonak abestira apurtu dizela momentu emate, edo dalako zo zer. Baina orden egin inaben hau Unai Garateri, izan entzun Unai Garate, nire lagun eta lankidea, eta jakinaben berak oso zerrengo bala horregaz, histori horregaz, eta orden berari gustatako moduen deko un toque medio David Lynch, kafeteriza baten konversazio bat, raro, hasta que ser. Ez que oso ondo da, oso interesgarria da. Oso ondo da hori bideoa, bai, hori holan inzan, como nik inaben edite beragaz atera, baina, bueno, pizu kreatiboa eta dana, berak erun ban. Karo, da, oso interesgarria da esan duzunazuk, egin dezakezulako, zineman ere gertatzen da literalki, esan, norbaitek esatea zuhaitz bat eta zuhaitz hori ikustea, baina agian kipula asal gehiago gehitzea eta nolabait gauza ezberdinak esatea, dinot, karo, historia ez dalako literalki, baina suposatzen dut Garatek hartu duela zure abestia eta inspiratu diola historia hori. Bai, karo, totalmente. Eta azkenien bikapa horiek beste berri bat sortzen dutela. Bai, eta... Bueno, eta gero betikoa, iztie miri guztetate, iztie, ja cuando no nos acercarna iztie, eta hori zuri inoiz egatzen okurriduko gauzek, edo limitazioak dekozuna zuriek, edo lotzie, edo ez dakizer, orduan edatzu zen okurriduko, orduan hori guztetate, normalien norbaiteri esaten batzez, hori portadia itxeko, edo abesti baten parte hartzeko, ez dakiz zer, oso hain nabil pentsetan, bai, enaz, izten dut asko, como no, ez dut ipintzen limite askorik, uste dut, eta guztetate, además, hori sensazioa de permitidu zerbait zurea dana, ezta? Zurea, entre comillas, diskoa, no seke, eta suposatzen da, nitiko zule superkontrol eta horretaz sartuko ezer, zuko ez duzune gure. Ba, itxi, hemen baduzu oso batzu nire jatezena guztetan, pero itxi, gitxi batzu, porque hay que relajarse, también. Zeintzuk. Ba, ez da, dut, clarísimamente, por ejemplo, dau hemen abesti bat txorizekaz deitzen da. Bai. Inop ez dago ikusuen, no? Kentzuten hau frikiren batek, bat sortzigarren azta, bat txorizekaz. Eta niri, eta hau da super konkretoa. Jate guztetan, bapez, soinu históricamente jate, o sea, sin más, por el clap de una caja de ritmos. Esa, jate gust. Vale, baina irrazionala, hori da, vale. Irrazionala totala, baina ez tekot, jate guztetan, igual, pues, no sé, no iba a decir, bueno, jate guztetan. Bai, janariarekin. Baina, lastrak, hori sartu bizala, no seke, hori da niretzako, por ejemplo, niri jate guztetan. Baina, lastra bai guztetate. Orduen, bueno, eta hori txoki moduen izte, de repente, hemen abesti zen, clap bat, o sea, no me los...
lo último, baina, bueno. Baina gero te funciona, zantzuten duzunean abesti hori ondo geratzen da. Me funciona, y pues ahí se queda. Claro, no, interesante. Ahí se queda, pero da izetez gauze bat, que en principio me causa como... O sea, flap, no! Ja. Baina, eta lastak esan du, bai, txingo, eta ia zelan. Aberazgarria, no? Sormen Bai, prozesu taldeko, sormen eta prozesu oinen haseko horrelako ejemploak, bai. Eta hori da azkenien... oso ondo geratzen da, el klap. Ondo gelditzen da, eta besaten dutena. Ez dakit hori relajoa, bai, ez egon hain alerta de noberari ze guzteta, como, bueno... Bai. Bai, no convence igual mucho, baina ulertzen do segaitxidan, ez dakit, bueno, hori. Ba, kasu honetan, el klap. Vale, el klap, adibidez. Más vale. clarísimo. Beste gauza batzuk egongo dira, baina hori adierazgarria. Bai. Vale, beste txori batek, bueno, zirulirulekin kanta egingo dugun beste txoritxo batek, esan dozta PJ Harvey asko edo oso gustuko duzula, logikamente, aipatu dugun moduan ian nork ez duen gustuko, baina ez dakit garatu dezakezun hori pizka bat, eta beste agian erreferente batzuk, zure erreferente batzuk aipatu. Bueno, a ver... Podemos elogiar a la diosa PJ Harvey lehenengo, eta gero ja... Bai, behitxu, niri PJ Harvey asko guztetat, Baina, egiz esan, igual beste bat jente bateri moduen, edo hori esan zuen txoriruliko beste txoriruliko moduen, igual bera, ez tozte sortzen eta jena eskontzako dago, ez tozte sortzen miresmenik, eta berak, betzetate, guztetate, baina sin más, ez dakigu asko beran abez, eta ez da oso urrune, ez da distante dau. Hori mitifikatzen dau gehiago, no? Bai, nik ez tekot mitifiketa ez ezer, eta egiz esan, oso fan izenaz, hainbeste denpora non hor jarraitzen egon, eta egin barriro azkenen gurtietan asko guztetate, barriro. Azkar, baina PJ Harvey asko guztetate diskoan soinue, produkzioa, egiten duzten produkzioak eruten dauzen musikoak, eta por supuesto berabe bai, eta azkenengo diskoa asko guztetate bai, asko. Besterik entzuten duzuna orain buklean edo? Nik buklean... Ez dituzu. Buklean gauze gitxi. Eta gauze barriz ekasi... A ber, ze... Ez dut zertan berriak izan behar. Badakit. Ba, eske oin etortate burure, nik pillo bat entzuten duten haulan, como beti, deskuriduna benetik, beti da guarda, M-Ward. Ez da oso esagune. Matthew Ward. Ez da oso esagune, baina M-Wardek egin deu, por ejemplo, bera izen da, así, como pa que, o sea, bera musikaria da, kompositora ez dakizar, Nora Jones entzako abestizek egin deuz, por ejemplo, baina bera super underground da, baina deko beste proiektu bat She and Him deitzen dela, aktore bategaz, eske txarto esan gotizenan, eskat Chloe Deschanel. Bai, bale. Oso famosia. Bai. Eta deke duo proiektu bat Deschanel uste dut dala. Bai, oso politxe, canciones, rollo Beach Boysen tributo batekie, disko bat, eta horren como... Baina, M-Ward da, más beste rollo bat, folk, artist, asko guzti date. Bale. Por ejemplo, asko entzuten dut, beti, ez dakit bat, Chet Baker beti, como horrek beti, como esteko, ez dakit, Billie Holiday, Nick Cave, evidentemente. Hori neuen pentsatzen, claro, bai. Nick Cave, evidentemente. Bai, Nick Cave asko entzuten dut, bai. Eta zure musika propioa entzutea nola dara mazu? Dire musika propioa entzutea? Adibidez, leku baten sartzen bazara, da mozal badau... Raroa, baina, atento. Raro izan. Claro, bai, arrara izan behar du. Ondo, ondo. Bale, ez badago musikariak badauzkentzen dutenak edo... Ja, nik ze, hombre, egiten, bebai, baina ez boi porratxas, eta baina ni behi balitzen, hombre, inoiz, badak, no sé, en konkreto, noiz, baina gogoratzen, jarriko dugu zura, eta ez, baina ez dakize kontestutan izango zen, baina sino beste baten, jartzen da, eta... Bai. Eta holan jendeari begira ia zein dan nahien. Bai. Etengabean zauzela sortzen, ez dakit lehenengo beti dan adibidez letra edo musika datorkizun burura, un klap edo dana dalakoa edo aldatzen doan, pizkat hori. Nik bentsan dute beti dauena martxan moduen die,
nik uste zatitxuek, eta gero bai beti dekote lesetzien edo teklaue edo gitarrak edo ez dakiz zer, lo que te enganche a tocar, eta hortik igual ritmo bat sortzen da, edo oso zerreitzen duzu ordenadorien, ez deko raro da lehengo letra bat etortie, baina paseate bai inoiz, raro da bakarrik letria, baina paseate inoiz, eta gero gertatzen dana, niri paseta atena, por ejemplo, da, igual prozesuan zauzenien, horrez atizek eta lantzen, beste abesti batzuk agertzen dizela. Vale. Como más, igual, esaten dute modenik abestiagoak. Einde, ez dakizan azaldu, einde. Por ejemplo, bigarren disko egon itzen nien ditzen arrebetxeek, idei esan izetie como bakarrik kasi ejercizi instrumentalen moduen, eta gitarri gazet hori, da horrek eitzen egon nintzen bitxartien, beste abesti batzuk urten ziren, como, esas, además, como abotza, letrie, hola, pum. Vale, depende, orduan. Urten ziren hor prozesuen. Eta bai pasetan da, hemen diskoan dauz, por ejemplo, hau azkenengo abestiz da, Superpolita hori ere. Polita, bai, hau da, incluso. alaia, incluso, eta hau da abesti bat, como holan urten dugu osorik. Esteko, aunque gero, bai, tratamiento sonoro handeko huelta bat, baina... Guk gure gugu. Guk gure gugu. Superpolitxe, gomendagarria, bai. Eta hori, bai. Sonoritatearekin bai jolasten duzu asko. Osea, horrik agian hitzak baino, hitzen soinu hori. Silabak, bai. Ez que superondo da hori. Vale. Bai, bueno, hori, Mozalez gain, bueno, bai, galetuko nizun pizka bat, Anot Mozal, ez dakit alter ego gisa dekozun edo bakarrik den izen artistiko bat, eta Kitxo, gizu bat dauz artista batzuk. Ja, nik ustote izen artistiko bat eta Kitxo. Eta Kitxo. Bai, eta egiz esan, proiektu bateri izena jartziek, edo disko bateri, proiektu bateri, pentsarik gauze importante badala, edo sakona, edo ez dakit baten jartzen duzu, eta en teoria ezin aldatu, bueno, lo que sea. Baina, grupo mitiko pilo bat, handiz txikirek ez dakizet, dekez izenak batzutan medio absurdoak, edo txorrada bategaitxik elditzu dizenak hori, holan. Eta bai, gogoratzen az lehengo diskoan ja, Aitorrek esatezten, segaitik zuru jartzen zure izena, not, bastante berezizi da ja, edo tal, ez dakizet, gero, ez arrepentido, baina gero gureko zu aurrerau por experiencia propia dinotxot, igual gureko zure izenagaz, porque gehiago representatiboa, igual, bueno, ez dakit. Bere esperientzia propia, claro. Bai, deko zentzu eta bain, naporia zulertzen dut, segaitxik, baina, bueno, guztetak kulez sorkuntza do, imaginetea do, inventetea gauzek, izen bat sortzea bai, diversiño horren barrun parte da, eta orduen Mozal. Eta segatxik Mozal, niri salditzek asko guztetatez, beti guztet nirataz asko. Eta eukinaben lehen, undal urte batzu proiektu bat ditzezena saldiak, eta orden saldiak deitzuko neto, baina, ezin da. Eta orden Mozal, eta Mozal berbi da, nire haitzitzen oso fan nahi zenaz bai, txikitzuten. Eta, gogoratzen az, bera, hitz misterioso basan niretzako, hori rekordat hori baten, como Mozala, ikusten gendun hor, larre baten edo, hori Mozala da, no seke, eta nik ulertzen baina ulertzen bai saldikunie da, baina ze adinera arte, ze genero deko da, emea do, arra, eta hori misterio, eta egiz esan, eta betxuz lan izango, izena jarri arte, enaz hasi benetan, eta txorrada bada, benetan, ikusten, Mozal, ez esan gure dugu. Osa, zein izango zen traduzioa, eta traduzioa da, baina niretzako beste hori bat. Hori rekuerdoa, de txikitzutik entzutzen guzea, ez duzu lertzen oso ondo zer dan. Eta... Animali mitologiko bat izango basan moduen, bai. Eta hortik... Berriro ere solitasunaa baita ere, no? Edo esan nahiaren gainetik agian hitza bera. Bai, hitza bera, eta asko baloretan modu bai, asko, porque, a ber, komplikau egara bai guz askotarako. Bai, komplikazioa. Eta asko baloretan dut, gauze batzuk prozesuetan dizenak oso simpleak, oso arresa. Porque, esaten da moduen, las complicaciones ya vendrán, solas. Eta gu, kompliketan gara, eta nik tendentzia deko komplikazioarako orden, askotan da, como venga, hau simple eta simple mantenidu. Eta orden, aporotu hortik da izena bai. Bueno, oso ondo da, holan bereizten duzulako, alde batetik Mozal zure musika alderdi hori, eta beste batetik Anot Mintegia
Txarto esaten ari naizela bizena barkatu, baina, bueno, hori. Anot mintegia. Mintegia, Ondo. hori. Bueno, ikusentzunezko jornalero gisa egiten daula, hori bai, Bai. Eta hemen baita ere grabatu duzue, ez dugula aipatu oin arte, baina itxaroten jakin ez da. Aitorren dokumentala. Bai, hori da. Bai. Nola izan da guzti hori baita ere? A ber, hori... Wait, Eukidon duen buruen jartzi titulo, baina itxaroten jakin. Itxaroten jakin superpolita iruditzen zaitu. Bai. Bueno, hori da, Aitor Etxebarrian inguruko dokumental luze bat, super proiektu personal bat hasi zan abendala ez dakizen bat, urte pilo bat, ni hasi nintzenetik Aitorregaz juten gira batzutan bakarrik laguntzen, baina beste batzutan jotzen bebai beragaz eta ez dakizer, eta hasi nintzen geuzek grabetan, mile kamara ezberdin pase diortik, se da como grabetan gendun ez dakigu oso ondo zetako, eta gero, beti intentzioa zen horregaz pieza bat egitea, baina laborra, beste, ez dakiz zer, baina, bueno, lietan joan ginen, ez dakiz zer, eta azkenen luze metrai bat horren ingurukoa, eta gero, karo, justo, grabazio, sobre todo ya edizinio prozesuan da zeke, Aitorren ibilbide profesional artistikoa pilo bat aldatu da, denporak itxizen orduen, ezin gendun zarratu txaten mon dokumentala, inoiz, porque eto baina hau pase da, eta hau, eta itxaron inbar dugu, eta 6 hile bate barru kontzertu bat Euskaldunan, eta obra sinfonikoa da, eta orduen, bueno, titula itxaroten jakin jarritzen eta da oso premonitoria, itxaroten gauz, bueno, ja izide bokatute dau, ustote laster estreneko dela, baina ondino esteko gu klaru, eta hori izango neko ni, prozesue egitea eta gozada bat, Aitorren materialagaz lan eitxe, dala oso, bueno, estetikoki oso atraktiboa, sonidoak, irudize dana, eta oso askatasun askogaz, además, erabili alizeteko beran materiala eta nik hor beran formei emondori, oso gozagarria, nire asko guztetatela niri edizioa, justu editeti asko guztetatela hori, bor libertade asko biot, eta oso gozagarria. Oso ondo dago, ia laster ikusteko aukera dagoen. Hori nik uste baiet, laster bai. Bale, gero beste askatasun gehiegi zigor bat da? Askatasun gehiegi zigor bat da. Zuk esan zen idalako, Bai, izen alda. Zer iruditzen zaizu momentu honetan? Askatasun gehiagi zigor bat izen alda, komplikazio bat, bai, niri guztetat akote eta egon, akotazioan barruen ibili. Baina, depende, porque itxaroten jakinetik... Depende. Hori da, karo, bale. Etor barruen azke, baina guztetate... Hori guztetate, bai. Edo nonontzako manau bideo bat eitzen eta oso argi izaten badoztez bi gauze, igual laguntzen deu, como en plan, ez dakit, bazinda gertu inor jesarritxe. Ez dugu, hemen nau, eta bueno, batzut... Que igual naur izaten eta igual estaten hilguro, no? Baina, bueno, Depende, esan duguna. Depende, baina... bai, askatasun larri... Bueno, bai izan alda, zigor bat, bai. Baina alderantzizkoa baita ere, ez da? Alderantzizkoa fijo. Hori da, gutxienez, bai. Gero, baita ere, Dogma 85 mugimenduari lotuta, hori bai izan daiteke zure beste referente bat, edo... Ez dakit ikerket, Bai, eske, egize da, esan duzu askatasune... Claro, eskerrezegatik. Bai, askatasune izan da kastigo bat. Egize da, niri, hau ja sartuko gara nele apurte esparru Gora. Bai, filosofikoan. Bai, da gauze bat, niri kuriosidade sortzen dozten gauze bat, hori, limitiek eta askatasune, eta ez, eta zer dan onuragarriago da zer ez dan, edo, bueno, eta... beste bizitzako beste gauza batzu gaitxik, ni bebain hau eitzen ikerketa akademiko bat, edo tesi baterako lanak ez dakit bukatuko dan, eta doa apurbet horren inguruen. Mugak, eragozpenak, kondizioak, horren inguruen eta sorkuntzaren inguruen lan egiteak, ze
ja ez dakiz abantaia bez, ze gauzen mobitzen dauzen edo ez, edo ze motatako herramienta izen aldan. Eta hemen zentzuen, zuk esaten duzune, por ejemplo, Lars von Trier, bera da oso bizen aldala ejemplo bat, edo paradigma bat kasu honena, ze bera bai, esaten dugu, beran infantzian askatasun larra eduki bala. Esaten dugu, como kritika, Dinamarkako 70. hamarkadan zegoen edukazio mota, basala oso modernoa, benetako modernoa, etorren gurasoak ezagoen fantasiarik umientzako, ezagoen azalpen magikorik, agine justen bat, zebez, dana zan, como oso razionala, eta norbait hiltzen zenean, zelulak bukatu dieia, berako lan kontetan dugu, como ezagoela hori, eta berantzako, berak erabakitzen bala praktikamente noiz gure dagoen joan medikure, noiz gure dagoen joan dentistara, por supuesto, zeik ez gure dagoen, ez dakiz hori zala oso angustiosoa, ez, dino, berak hor, eta gero beran, claro, nik hortik investigan da, figetan basara beran obratan, einban dogma mugimendu, da marketina, tarik eta, baina dogma mugimendu da, berak emazen, deitzen da, como dekalogo bat da normana eta limiteena, sinema askatzeko bere lokarrietatik. Horren da, beran figuri oso kurioso da, itzen dugu, norma gehiago sortu, sinema askatzeko dituen lokarrietatik, por ejemplo. Edo, por ejemplo, inbane pelikula bat deitzen dana El jefe de todo esto, komedia bat da, como defina, El jefe de todo esto deitzen da hori pelikulie, eta pelikula horretan, el jefea, ez da bera, bez, direktorea, porque berak grabeute da hori pelikulie, ez da asko jakitzen baina, automaton deitzen dane programa bategaz, eta kamarako mugimenduak eta di aleatorioak. Izengo, gauzen ben pertsona bi, ipintzen da hor kamara bat, eta kamarak eitzen ditu enkuadreak eta mugimenduak aleatoriamente. Eta hori pelikula deitzen da el jefe de todo esto. Doiena, kontetan deu, zelan enpresa baten, jefien krisisen dago, baina deko lektura asko, eta berakor, bera da jefe, baina ez da erabakitzen. Eta gero, ikuste zuzan dagoen, salto de jepillo bat ez dakiz zer, baina holanda pelikulia. Sakona, da gainera burua lehertzen dizuten horietakoak, ez da, bai, teoria hori. Bai, eta nik uste dut bera, horregaz dagoela, fijeta, ez da bere, kasi zu leitmotiv de muchas, bai, lan askona. Bale, orduan, filma horrez gain, beste bat aipatuko zenuke, gomendatzeko? Pelikula bat en general? Bai. Bale, pelikula bat en general da, nik gomendatzen dut, eski ikusi otenetik, azken urteetan, ez dut esango urte pilo bateko, baina azken denboraldien ikusi zen pelikula honetarikoa die niretzako The Assistant. Da asko gomendatzen duten pelikula bada, galdetzen tenien, da más o menos indara 4 urteko pelikula bat edo, The Assistant, eta da, kontetan dugu, hau revuelo dana lo de Harvey Weinstein eta el caso Me Too, baina oso era berezi baten, ez dira aipatzen euren izenak, ez da zuzenki, da produktora bateko sekretaria, asistente baten egunerokotasunari buruz, ni pentsateko bat hori pelikuli esan kontatzen dauen hori, bestera batera. Eta Simon Killer. Simon Killer, pilo bat gustatzen pelikula bada, da purbet zela esango zut, oso pelikula gogorra da egiz izan, amaz no te la ves venir, eta da oso gogorra, baina gero ondo inde da, eta kontetan dagoena, eta bueno, hori. Simon Killer eta The Assistant. Venga, primeran, apuntatuko ditugu, eta hainbat eta hainbat gai gehiago egongo lirateke, baina bukatzen joan behar garenez. Azkenengo galdera botako txut, dala baita ere kasetaritzaren inguruan, porque, claro, kasetaria ere bazara, profesinio eder hori. Eta bai, egon ginen berbetan, artearen komunikatzeko balioan jartzen duzula interesa. Azkenien elkarrizketa guztia horren inguruan junda, baina pizkat ideia hau garatzeko ere, ziur gauzak interesgarriak izango dituzuelako. Bai. Zateko? Bai, honen inguruan edo... Bai, a ber, zezan... Upi! Artearen... Komunikatzen zauz. Barkatu. Lasai. Bueno, vale.
Kontote botoi bat eta... Vale. Niri asko guztetate, pentsati edo hartak alde pilo badekoz, eta bakotxak hartu aldeu nahi dagoen lekutik. Niri guztetate hori deie, eta ustot hori zen bidala, como artea edo komunikazioa, edo ez dakizar, ulertxe, como atentzio fenomeno bat moda. Zozer dekona niretzako zer ikusia, zozer dekona zer ikusia atentzioa gaz. Ez dakiz, izetie, atentoa, jartzi atentzioa, como detailletan dauz gauze, ez dakiz saldu, eta nik ustot hori aldi guztetatela, eta hori ustot, eske arte esaten den horretatik hori desarroi aldala, eta ez dakit oso ondo zelan azaldu. Orden niretzako komunikazioa, gazetaritza esaten hori, bai da, atentzio fenomeno bat. Atento egon bizu, esaten dutzunari, atento egon bizu, zelan ze hitz erabiltzen duzu zen, ez dakit, hori pajeoa dekot hortik. Bai. No, eta artearen komunikatzeko kapasitate hori oso handia dela, ez da? Baita ere mugiarazten dituelako hainbat sentimendu edo, dino eta bian zuk azaldu dezakezulako, ez dakit, emagun, maitasuna zientziaren aldetik eta formula matematikoa dela esan, edo lerki bat irakurri, edo abesti bat entzun, eta uste dut konektatzen gaituela, animaliak garelako, edo ez dakit ondo zergatik, baina arteak badeko kapasitate hori. Hombre, bai, karo dekola, bai. Da hori kurioso, azta, porque suposatzen da como gauze singularrena edo zabizela egiten edo kontentu edo saiatzen egiten eta horrek egiten du konekteu beste singularidade bategaz. Kuriosoa da, ez dakit, irakurtienik Kortazarren ipuin bat, eta oso konektetan nik, ez tekot absolutamente zer ikusirik eta ez tekot ulertu biherrik eta ez dakit zer. Hor gertatzen da zerbait, zaila dana saltzeko egiz izan. Ja, zaila guztiz eta gainera gorputzan gertatzen da edo ez dakit. Oso interesgarria solasaldi guztia. Birpasatuko ditugu ondo baderitzozu bukatzeko zure hurrengo datak. Gertukoen dekoten datie, urtarriak 31, Katakrak liburu dendan, guai. Oso guai, pozik nago hor joteko. Eta gero beste data holan politx bat Otzailak 17 Guagon kulturgunea Markinan, eta hor izango da Rudigerrentzat zabaltzen, eta Miren Narbaizak engozte lagundu eszenarioan. Bai, niko asko dekot. Ikusiko gara bertan, mila esker, Anot, hemen egoteagatik, eta laster arte.